Bueno, orain ikasiko dugu zelan gonbidatu kalendarren bidez bideobilera batera, bale? Horretarako aukeratzen dugu gure kalendarren eguna eta ordua, adibidez, hemen, bai? Emango diogu más opciones ikusteko aukera guztiak, hemen jarriko dut adibidez bideobilera, bai? 3. maila. Zehazten dut ordua, hemen jarri dugu 11:30 aldatu nahi badut, hemen aldatuko nuke. Eta gero, importanteena da hemen, añadir videollamada de Google Meet, klikatzea. Bai? Hau eginda dagoenean, ja zuzenean gonbidapenean agertuko zaigu esteka. Hemen, gonbidatuen atalean jarriko din hori bidali nahi diot, izan daiteke pertsona bat edo talde bat. Eta gordetzen dugu. Vale. Hau eginda dagoenean, joaten naiz jaso duenaren korreora ikusteko nola zaio mezua. Eta ikusten duzu hemen gonbidapena jaso duela, invitazion, eta zuzenean hemen agertzen zaio linka sartzeko. Eta gainera, hemen baieztatu aldu edo ezeztatu gonbidapena, bai? Eta hori da guztia.